oso garrezpan limanago gainera, kantugintza aipatu du, Sailburu ordeak, Begoña Pedrosak, eta kantugintzara eta euskarara nola hurbildu dan bera, zerutik oso hurbil uste dute egontzela, Vatikanoan bertan ere abestu zutelako. Sailburu ordea Vatikanoan abestu zutelako, Euskal Telebistaren albistei batzuetan bere ikusita bintzatalago horatzen dut. Kontua kontu. Eta kontu praktiko eta sartuko naiz ja, dagoeneko sakelekoare aterako dut, hemen ordua gaur garrantzitsua izango baita, denbora kontrolatzea ere bai, nahikoa berandu bagoazelako dagoeneko. Eskuartan izango duzue diptikoa dagoeneko, ikusiko duzue 11 arte bintzate ponentzia batzuk entzuteko aukera izango dugula, ponentzia bakoitzak baduka galderetako tartetxo bat ere, 5 minutuka, 10 minutuka, kontuan izanik zenolako luzerako ponentzia izango den, 11etan egingo dugu eten bat, 11:30 berriz ere hasteko, horrek esan nahiko du, edo esan nahi du bintzat, 11:25 ingururako nahiko denukela zuen guztiok ona berriz ere hurbiltzea. Eta, esan bezala, ponentzietako tarte izango da, eta ondoren esperientziak entzungo ditugu, behin 11:30 aurrera. Erronka ugari daukagula aipatu dugu, gaurko eguna gozatzekoa dela ere bai, esperientzia partekatzekoa dela ere bai, izan zuek bezala profesional, izan ikasle, erronka horien tarteko izango dira, izan guraso, kanpoko eragile, arduradun politiko, edo, beira, izan kazetari. Hemen konpromisoa eta implikazioa eskatzen du lan honek, euskararen normalizazioak, bizitzako esparru guztietara ekartzeak, eta nik nire esperientziatik esan baldin ezaket, behintzat esan dezaket, daukazuela zorte handi bat, kazetarion komunikatzaileon kezkatzen horretan askotan irismena izaten da, eta zuek behintzat aurrez aurre izaten dituzu ikasleak eta bertan dauzkazue, iaia gatibu batzuetan, eta aprobetxatu zazue aukera normalizazio horretan lan egiteko, beste batzuen kezkak badirelako, beste esparru batzuetan nola iritsi jendearen gana, eta zuek behintzat hor masa kritiko oso garrantzitsua daukazuelako. Eta ez ahaztu, hezkuntza lege proiektu bat ere mahai gainean daukagula, jardunaldi hauek eta lan hauek ez datuzela edozein momentutan, arduran politikoak legeak idazten ari direla, bozkatuko direnak eta onartuko direnak, eta 30 urte kostatzen baldin bada hezkuntza lege bat egitea, lege horretan proposamenak egitea, Sailburu ordeak esan duen bezala ez da aukera makala. Hausnarketak alde batera utzita, kontu praktiko gehiago, traola bat ere badaukagu, iztunbila 26 da traola hori Twitterren, galderak egiteko aukera izango da, iruzkinen bat, komentariren bat egin nahiko bazenute, badakizu hor sarean gorreta gelditzen dela, eta kanpotik beste egunen batean norbait behiratzen baldin badure erregistroa izaten dela, traola iztunbila 26, parte hartu nahiko bazenute, hortxe idatzi, horrek ez du esan nahi orain sakelekoarekin hasi behar dugunik, eta titiri, tatata, izugarzko soinu atera behar digunik sakelekoak, albo duzu isildu, hori ere estimatzen baita, denok askoz ere hobeto egongo garelako hemen. Eta azkenengo kontuak, kezka eta ardura izate delako batzuetan, lanera bueltan, edo lanera ez, hau ere lana baita, baina ikastetxera bueltan ziurtagiria beharko duzuenez, ordu 2:30 aurrera, gaurko jardunaldia bukatu ala, ziurtagiria kanpoan jasotzeko aukera izango zuen ondoren ikastetxean emateko. Gatozen ponentzietara beraz. Hizkuntzari dagokionean, eta Sailburu ordeak ere esan du, erronka nagusia euskaldun eleanitzak eztea izango da gure eskoletan, izaten ari da gure eskoletan. Euskaldun eleanitzak hori guztia aldaketa gainazkar gertatzen diren gizarte batean. Hain zuzen ere gaiari helduko diogu. Bi lagunen eskutik, Iñaki Biain batetik, zatuzte, Iñaki, Joseba Ibarretxe bestetik, Iñaki Biain, ondo ezagutzen duzu ziurrenera, Irungo Berritzeguneko aholkularia da, eta Joseba Ibarretxe berriz egunen nagusiko koordinatzailea. Ordubeteko tarte emango diegu, bien artean egingo dute euren ponentzia, eta bukaeran 45 minutu, 50 minutu, bukaeran ordu laurden bat, 10 minutuko galderentzako txanda ere izango da, beraz. Beraz, zuen eskutan utziko dut, zuena da hitza, Joseba eta Iñaki. Bai, bueno, egunon guztiei. Bai, Iñaki eta biok, Ibanek esan duen bezala, berritzeguneetako aholkulariak gara, normalizazio, hizkuntzen, irakaskuntzan eta lanean gabiltzan aholkulariak, bai? Urte batzuk badaramatzagu kontu honetan, Iñakik nik baino desente gehiago, bai? Ez nabil esaten zarra denik, ez nabil esaten, esperientzia handiko aholkularia dela. Eta, bueno, azken urteetan gure lan taldeetan eta zuen mintegietan eta, bueno, eremu askotan, unibertsitatetik eta askotan heltzen zaiz, bueno, bagabiltza nolabait diskurtso komun bat eratzen, ezta? Zeintzuk diren
gure hezkuntza sistemak dituen ezaugarri horiek zelako puntutan dauden, zenolako ahuleziak somatzen ditugun, zenolako indarguneak dauden oraindik ere, eta etorkizunari begira norantz jo beharko genuen, ezta? Eta gaurko hitzaldia edo gaurko komunikazioaren helburua hori da, ezta? Zuei helaraztea zein den azken urteetan, eraikitzen ari garen diskurtsoa hurrengo urteetarako, ezta? Egin behar baldin bada, sailburu ordeak esan duen bezala, egin behar baldin badugu hizkuntzen marko hori, hizkuntzen plan estrategiko hori, gutxienez oinarri batzuk edo finkatzeko, ezta? Hitzaldia bi zatitan, hola esan diogu, ez? Eskolan euskara ardatz, Zubiaren lau zutabeak. Zubiaren lau zutabeen metafora hori gero Iñakik esalduko dizue nik baino beto. Eta euskara ardatz horretan urteak daramatzagu entzuten ere bai, gure hezkuntza sistema dela euskaran ardatza duen hezkuntza sistema eleaniztuna, ezta? Eta gure hizkuntza proiektu, ikastetxetako hizkuntza proiektuak ere olakoak izan behar direla, ezta? Euskaran ardaztutako hizkuntz proiektu eleaniztunak, ez? Gaurko gure komunikazioan lehen zati honetan zentratuko gara, ezta? Euskara ardatz izate horrek zer esan nahi du, ezta? Zer esan nahi du. Eta non jarriko beharko genuke begirada benetan gure hizkuntza proiektua, gure eguneroko praktikan euskara ardatza izateko. Eleaniztasuna ahaztu gabe noski. Lehenengo zatian, nik egingo doan zatian, ibilbidetxo bat deskribatuko dizu, ezta? Nondik gatozen eta non gauden momentu honetan. Eta gero, bigarren zatean ja Iñakik azalduko dizue gehiago, hori ez, non jarri beharko dugun begirada aurrera egiteko. Bueno, gure hezkuntza sistema euskalduntzeko aleginak aspaldikoak dira, bai? Pasaden mendeko 60ko hamarkadatik gutxienez, alegin horiek egin ziren, ikastolen sorrerarekin, eta baina esan dezagun arautze eta sistematizazioa gutxienez EAen orain dela 40 urte edo hasi zela. 1992ko legearekin. Garai artean dena zegoen egiteko eta gure gizarteak begi aurrean zeukan erronka ikaragarria zen. Bueno, 40 urte pasatu dira, nik uste dut diaponek azaltzen duela edo laburtzen duela oso ondo zertan hariko garen, ezta? Orain dela 40 urte hasi genuen bide honek bide luzea egin du, bidean gauza asko egin ditugu, bide emankorra izan da zentzu askotan, aldaketa ugari ere bizi izan ditugu, eta 40 urte beranduago hemen gaude, berriro ere beste erronka baten aurrean, ez? Gero aipatuko ditugun aldaketen gaitik, eta gero aipatuko ditugun kezka iturrietatik, berriro badugu aurrean beste erronka handi bat. Bueno, orain dela 40 urte hasi zela hau, esan dut oraintxe bertan, eta bueno, han hasierako lege hartan, eta gero legea garatzeko dekretu eta agindu eta araudi horietan aipamen batzuk egiten ziren gure hizkuntza sistemari, bai? Bueno, ez dut irakurriko, baina garai hartan ezarri ziren ereduak, A, B eta ereduak, garai hartan hasi zen esaten eskola giroan ere euskararen normalizazioa lortu behar zela. Bueno, hori nolabait gaur egun daukagun sistema edo orain dela 40 urte hasi zen apurret ezartzen, ezta? Bueno, garai hartan ere lehenengo ikerketak egin ziren, ez? Batez ere D eredua esarri zenean, beldurrak, ez da? Baina D ereduko ikasleek ondo funtzionatuko dute, helburu akademikoak lortuko dituzte, gaztelania ahaztuko zaie eta hor egon ziren kezkaiek, ez da? Lehenengo ikerketek esaten zuten ezetz. D ereduan, gure murgiltze programetan matrikulatzen ziren ikasleen emaitzak, onak zirela, eta ez zegoela inolako arazorik murgiltze programa hauek ere gure hezkuntza sisteman ezartzeko. Ez dugu ahaztu behar oso gauza konplexua dela ume eta gazteentzat beraien
etxeko eta familia hizkuntza ez den hizkuntza batean eskolatzea, bai? Hori da gertatzen zen orain dela 40 urte, eta hori da orain ere gertatzen dena. Gure ikasleen gehiengoarentzat. Haiek eskolatzen ditugu, haien etxeko, haien hizkuntza ez den beste hizkuntza batean. Eta hori, claro, guk naturalizatuta daukagu, baina benetan konplexua da, bai? Eta, bueno, hala eta guztiz ere, emaitzak onak izaten ziren garai hartan, eta onak izan dira, eta izaten ari dira, oraindik ere bai. Bueno, 40 urte pasatu dira. Zer da gaur egun daukagun, zein da panorama orokorra? Bueno, lehenengo eta behin. Diapo bat astu zait. Hau baino lehenago beste diapo bat zegoen. Lehenengo eta behin. 40 urte eta gero, gure hastapenetako D eredu hori ikaragarri handitu da. Esaten dugu unibertsalizatu egin dela. Hau da, apurka-apurka 40 urtean hasi da hazten D eredu eta B eredutako matrikulak, eta gaur egun gure ikasle gehienak D ereduan ditugu. Hau da, eskolatze hizkuntza euskara den ereduetan, B eta D ereduetan. Beraz, unibertsalizazio horrek esan nahi du, lehen gaztelaniaz ikasten zuten ikasle haiek gaur egun gure D eredutan, gure eredu euskaldunetan ditugula, bai? Hori da nahi duguna, hori da guk beti aldarrikatu izan duguna, baina horrek ekartzen duena da, orain gure unibertsoa lehen baino askoz ere handiagoa dela, eta askoz ere anitzagoa dela, eta askoz ere konplexoagoa dela, bai? Bueno, hizkuntza komunikazioa gaitasuna bakarrik diapo bat, eta gero erabilerari buruz beste bat. Eta ja datu gehiago ez ditugu emango, bale? Lehenengoa, hau hezkuntza sailak iaz atara zuen hezkuntza sistemaren diagnosiaren txostenean edo hortik ataratako diapositiba bat da, bai? Irudi bat. Bakarrik esatea, momentu honetan gure kezka nagusia hemen dagoela. Beitu, azalduko dizuet apurtxu bat, Datu hauek dira ebaluazio diagnostikotik atarako datuak. Hemen, ezkerreko zutabe honetan daukagu euskara maila. Badakizue diagnostikoan hasierako maila, erdiko maila eta maila aurreratua bereizten direla, ezta? Bueno, hemen daukagu euskaran hasierako maila daukaten ikasleak, erdiko maila daukatenak eta maila aurreratua. Eta hemen gauza bera gaztelanian. Orduen egin daulako kompetentzia relatiboa, bai? Eta orduen ikusten dena da, bueno, hemen berdez markatu dugu nolabait gure ikasle bikainak, edo maila aurreratua daukatenak bai euskaran eta bai gaztelanian, bale? Eta bueno, hor dago kopuru majo bat, hauek dira erdiko mailan daudenak euskaran, eta lehenengo hau da nolabait hasierako mailan dauden ikasleak, baina hasierako mailan bai gaztelaniaz eta baita euskaraz, bai? Bueno, multzo hau nolabait, bueno, arrunta izaten da. Beti daukago ikasle kopuru bat, zailtasun berezia dituena, ezaugarri berezia dituena, eta hasierako mailetan geratzen direnak hizkuntza bietan eta beste kompetentzia askotan ere bai. Baina, hemen daukagu, bueno, multzo bat nahi baino handiagoa dena, bai? Nahiko murriztu behar duguna. Multzo hau da, euskaraz hasierako mailan daudenak, eta aldiz gaztelaniaz hasierako maila baino handiagoa, edo erdikoa, edo aurreratua. Eta hemen, azken ebaluazio diagnostikoako datuak, bai dira kezkagarriaz, ezta? Kezkagarriak. Hau, multzo hau ikusten ari gara, apurka handitzen ari dela. Orain dela 2 urte, eta orain dela 4 urte, baino apuret handiagoa dela. Eta, bueno, hor daukagu kezka iturri bat, ziur aski deno partekatzen duzuena, zuen ikastetxetan, ezta? Zailtasunak izaten ditugula gure ikaslei euskaraz komunikazioko kompetentzia hori garatzeko, ezta? Eta erabilerari dagokionez, antzeko joera bat somatzen ari gara, ezta?
Hau ere, ebaluazio diagnostikoa egiten denean, soziolinguistika klusterrak egiten duen ikerketa baten diapositiba bat da, eta honek adierazten diguna da, marra hauek dira ikasleen ahozko erabileraren evoluzioa urteetan. Hor goian dagoen marra berde hori da D eredua. Beraz, argi dagoena da, gure D eredu ikasleak direla euskaraz gehien hitz egiten dutenak. Erabilera datu onenak gure D ereduko ikasleek lortzen dituzte. Gero morea da batazbestekoa, A, B eta D ereduko batazbestekoa, hori morea da. Gorriz daukagu B eredua eta urdinez daukagu A eredua. Orduen, nabarmen hobeak dira D ereduko ikasleen erabilera datuak. Erabilera emaitzak. Baina joera da, hori ez, ematen du, orain dela urte batzuk heldu ginela olako top batera, eta orain gero eta gehiago kostatzen zaiela ikaslei euskaraz egitea haien ikastetxetan, bai gela barruan eta baita gela kanpoan. Eta hau da, olako beste pin bat hor daukaguna, esateko aizue, gero eta gehiago kostatzen zaigu irakaslei, profesionali, gero eta gehiago kostatzen zaigu gure ikaslei euskaraz eginaraztea, edo gure ikasleekin euskaraz naturaltasuner, normaltasunez hitz egitea. Beraz, hori da beste kezka iturri bat. Hau da orduen, 40 urte pasatu dira eta konturatzen ari gara nola baiteko bidegurutze batean gaudela, ezta? Hori askotan, Kika Monarrizek eta beste batzuek esaten dute, ez? Ez soilik hezkuntza sisteman, oro har gure gizartean euskararen kontu honekin ematen duelako bidegurutze batean gaudela azken urteetan, ez? Eta hori ere somatzen dugu guk gure ikastetxeetan. Zergatik izan daiteke gaur egungo egoera den bezalakoa? Guk beti esaten dugu, aldaketak eta aldaketak eta aldaketak. 21. mendean, sailburu ordeak ere aipatu du, ezta? 21. mende honetan, gure gizarteak bizi izan dituen aldaketak ikaragarriak izan dira, izaten ari dira, eta gero eta sakonagoak eta gero eta bizkorrago datozen aldaketak dira, bai? Aldaketak gizarte osoan, ondorioz aldaketak gure eskoletan, gure ikastetxetan, gure institutuetan, eta noski aldaketak ere D ereduan. Hau da, gure murgiltze eta mantentze programetan. Errepaso harintxo bat aldaketei. Lehenengo aldaketa, lehen esan dudana. Gure D eredua orokortu egin da. Eta gaur egun, gure D ereduko ikasgeletan, lehen ez geneukan bezeria edo, lehen ez geneuzkan ikasleak ditugu orain. Askoz behan hitzagoak, desberdinagoak, eta hori hor dago argi eta garbi, bale? Familiak. Familien konplexutasuna asko handitu da azken hamarkada bietan esango genuke, bai? Esan genezake, egingo dugulako beti konparazio moduko bat, ez? Hau guztia hasi zenean D ereduekin eta orain dela 80ko hamarkadan, 80ko hamarkadan, zenolako egoerak zeuden eta gaur egun zer daukagun, bai? Familia dagokienez, hau asko simplifikatzea da, baina esan, lehen gu lanean hasi ginenean, gure inkestetan eta gainera, ez genuen jartzen guraso, jartzen genuen aita eta ama, ez da? Aita euskalduna, ama euskalduna, aita ardalduna, hiru multzo izaten genituen. Aita eta ama euskaldunak, bietako bat euskalduna, edo biak erdaldunak, eta erdaldunak guretzatzet gaztelan edunak, ezta? Bigarren kuadroa zuri, utzi dut, ze gaur egun zenbat famili mota ditugu, bai? Aita eta ama ez, gurasoak jarri behar ditugu, edo gurasoak, edo tutoreak, edo familiak. Batzutan ama bakarra, beste batzutan aita bakarra, beste batzutan ama eta ama, beste batzutan aita eta aita. Jatorriak lehen baino askoz ere anitzagoak dira, bai? Beraz, hizkuntzen aldetik gure familien aniztasuna askoz ere handiagoa da, bai? Sartu zaizkigu
askoz be hizkuntza gehiago, kanpotik datozenak ere bai, beraz, esatea gaur egun inkestetan biak euskaldunak, bat euskalduna edo biak gaztenadunak, hori baino konplexuagoa daukagu gaur egungo egoera. Bale? Baina familiekin jarraitzeko ere, claro, orain dela 40 urte pentsatzen genuen, euskalduntze prozesunen bitartez, orain lehen ikasleak zirenak gero guraso bihurtuko zirela, eta guraso horiek euskaldunduko zirela, eta guraso euskaldun horiek naturaltasun osoz, haien seme-alabei etxean eta eraman guztietan euskaraz egingo zietela. Bueno, badakigu hori ez dela horrela. Gure famili gazteak, egia da, gure famili gazteak gero eta euskaldunagoak dira, gero eta gehiagok daukate euskara dakite, baina horrek ez du esan nahi automatikoki etxean ere euskaraz egingo dutenik, bai? Hau da, gaur egungo gure ikasleen hizkuntza etxeko eta famili hizkuntzak jarraitzen du nagusitasun handiz gaztelania izaten. Hau da, gure hasierako D ereduetan ikasi zuten guraso gazte horiek euskaraz jakin bai, baina etxean ere ez dute egiten. Beraz, famili tipo hori ez da asko aldatu. Gero eta guraso euskaldun gehiago ditugu, baina etxeko hizkuntzaren datuak ez dira askoz edo beak izaten. Eta ondorioz, gure ikasleek jarraitzen dute, gure ikasleen gehiengoarentzat, oraindik ere, eskolatzen dira bigarren hizkuntzan, ez etxeko hizkuntzan. Bueno, eta ja, hauek dira datuak, bai? Zatirik handiena, belegiz dagoena, edo horiz dagoena, hori da oraindik ere etxeko hizkuntza gaztelania daukaten pertsonak. Eta naiz eta urteak pasatu, ikusten ari gara oraindik ere multzo hori oso handia dela. Bueno. Eta ja zer esan gure familien gizarte profilei buruz, ezta? Hori ere oso anitza da eta oso konplexua da. Gaur egun etortzen zaizkigun familiek dauzkate interes desberdinak, jatorri desberdinak, kultura, hizkuntza, erlijio desberdinak, eta informazio desberdinak. Bueno, badakizu ez ze konplexua den ikasgela baten familien tipologia hori kudeatzea, ezta? Jarrerak ere bai, batzuetan, zuetako batzui entzuten dizuegu, familia batzuen jarrera, nolabait, gure hezkuntza sistemaren ezaugarriekiko, ez dela batzuetan erreza, batzuetan kontrakoari izaten dela, hor informazioa eta eman behar zaiela. Beraz, hori hor daukagu, bai? Beste aldaketa bat, gaur egun eskolaren zeregina, orain dela 40 urte, baina askoz ere handiagoa, bai? Gure eskolak nolabait bereganatzen ari da, agian etxeetan edo familietan edo gizarteko beste esparruetan egiten ez den guztia, ezta? Eta horien artean ere, hizkuntzaz komunikatzeko nolabait ardura nagusia eskolarengan jauzi da azken hamarkadetan. Gero eta lehenago eramaten ditugu umeak eskolara, eta etxean aldiz, batez ere euskararekiko transmisio hori, irakatsiko diote ikastetxean, irakatsiko diote eskolan, eta nik D ereduan matrikulatu dute semea edo alaba, eta antxe irakatsiko diote, ezta? Baina gu be aldatu gara. Bueno, gu biok ja ez, baina zuek hemen gazte asko zaudete eta irakasleen profila ere aldatzen ari da, bai? Aldatzen ari da. D ereduko lehen irakasle haiek, 80ko, 80 hamarreko hamarkada horietako D ereduko irakasleek haien profila nahiko finkoa zen, ezta? Ziren irakasle konprometituak, erronka baten aurrean ikusten zutenak euren burua, bazekitenak
beti nolabait hizkuntza irakastearen txip hori beti piztuta eduki behar zutela, gorputz hezkuntzakoak edo matematikoakoak izan, eta, bueno, nolabait, dereduko hasierako gela horietan irakasleak bazeukan ja plus hori, ezta? Etengabe bazegoen hori buruan ukita, eta haien irakas praktiketan etengabe jorratzen zutenak. Bueno, gaur egun profil hori ez daukagu. Deredu asko handitu da ikasle kopurua, baina irakasle kopurua ere bai. Eta, bueno, Iñakik eta biok batzutan esaten dugu, irudikatzen dugu triangelu moduko bat, eta triangelu horren barruan dagoen irakasleen profil ere oso anitza da, eta oso askotarikoa. Eta simplifikatzeagatik nolabait jartzen dugu erpin batean egongo zinetela ziurazki irakasle komprometituak, hau murgiltze prozesu batean klaseak ematea zer den oso argi daukatenak. Beste batean, beti egon den multzo bat ere bai, eta da, bueno, euskaraz irakasteko beti zailtasunen bat izan dutenak, ezta? Hori hasieratik, baina orain ere multzo hori egoten dena, ezta? Ez direnak oso ondo konpontzen euskararekin, kostata ikasi dutenak, multzo hori nabarmenagoa izan zen orain dela urte batzuk, eta orain zorionez badirudi gero eta txikiagoa dela, ezta? Eta gero, badugu beste multzo bat, eta horra guk gazteenak edo esaten dituguna, ezta? Irakasle gazteak, zuetako askok, D ereduan ikasi zenuten. Guztiz naturaltasunez, ikasi zenuten euskara D ereduaren bitartez, gero gelatik kanpo ez dakit ze hizkuntzatan egingo zenuten, da hori zuek gero joan zarete irakasle eskolara, joan zarete unibertsitatera, eta orain irakasleak zarete, bai? Eta orduan, guztiz modu naturalean asumitzen duzue gelak, eskolak eta euskaraz eman behar direla, D eredua zer den badakizue, baina agian somatzen ari gara hasierako txip hori piztuta izatearen sensazio hori batzutan falta egiten zaiela gaur egungo, ez da kritika bat, ez dakit batzuk nola hartzen ari zareten, baina bai somatzen ari gara, batzuentzat, bai, ni banoa ikastetxera eta eskolak euskaraz emango ditut, noski, hori da egin behar dena, ez da? Ikasiko dute matematika, euskaraz, matematika ikasiko dute euskaraz, ulertzen badizute, bai? Orduen, hau da, etengabe euskara irakasle izatearen behar hori, bai, guraso gazte batzuengan igual ez dagoela oso barneratuta, ez da? Eta hor, badaukagu, nik uste dut, beste erronka bat. Beraz, irakasleok ere aldatu egin gara azken urte hauetan. Hau ere lehen aipatu dut. Hasierako hamarkada horietan erronka handia zenez, nolabait hezkuntza sistemaren zentralidadea zen agian hizkuntza, eta euskara, ezta? Hori urteekin, bai, oraindik izaten ari horrela, baina horrez gain beste hainbat eginkizun egotzi zaizkio eskolari, ezta? Badakizue, ezta? Eskolan dena egin behar dugu, ezta? Antzerkia egin behar dugu oso ondo delako, baina ongizate emozionala ere esan du behar da, oso premiazkoa delako, klima aldaketaren kontrako hori landu behar daten gabe eskoletan, gero eta ardura gehiago nola jan ere, hori eskolako jangelan erakatzeko dioten nola jan behar den osasuntxu. Orduen, guk esaten dugu apurbet, lehen, erabateko zentralidadea zuen murgiltze prozesu hori edo, orain tokatzen zaio lekua egitea beste erronka askori, eta beste erronka horiek ere noski eskolanen landu egin behar direnak, ez? Orduen, hainbat zeregin dauzkagu egiteko eta euskararena da horietako beste bat. Eta aldaketak ere gandira, bai, orduz kanpoko jardueretan, bai, 80ko, 80ko hamarkadan, eskoletan
eskolaz kanpoko jarduera asko bazeuden guraso elkarteen eskura edo eskolak berak antolatzen zituen, hori ikusten ari gara pisua galtzen ari dela, eta gero eta gehiago ikasleek egiten dituzten eskolaz kanpoko jarduera desberdinak, eskolatik kanpoko eragileek edo elkarteek edo klubek edo taldeek antolatzen dituztela. Osea, galtzen ari da nolabait gure kontrolpean dauden eskolaz kanpoko jarduerak. Hori da. Eta, bueno, hemen ere, eremu honetan ere, urteetan aurrerapauso handiak egin dira, gero eta eskaintza handiagoa dago euskaraz egiteko, bai kirola, bai aisialdia, dantzak, kantuak eta bar, baina oraindik ere ez dugu lortu orokortzia, bihar agian Iñaki Arrutik honetaz apur gehiago hitz egingo digu, oraindik ez dugu lortu orokortzea aisialdeko eredu hori, ezta? Orduan lan handia dago egiteko. Eta gero bai ikusi dugu ere bai, atzerriko hizkuntzei familietan gero eta garrantzi handiago ematen zaiela, eta ondorioz ere eskolaz kanpoko jardueretan ingelesa ari dira azten edo nolabait, gero eta eskolaz kanpoko jarduera gehiago egiten dire eskaintzen direla ingelesez. Bueno, emaitzen nahi naiz. Azken zea da, pantailak. Bueno, komunikatzeko erak ere aldatu dira. Gure ikasleek gaur egun komunikatzen dira horrela. Horrela komunikatzen dira. Eta lehen gure jarduna bai eskolan eta baita etxeetan ere kontrolatuagoa zen. Denok ikusten genuen telebista elkarrekin, komentatzen genuen la jugada, ez dakiz zer. Gaur egun horrela gaude denok bakoitza gelako zer baten, ezta? Beraz, hori ere oso kontuan hartu behar da, oso. Hori da. ETB baten marrazkiak denok ikusi genituen gaztetan, eta orain ETB, gure seme-alabek ETB-ko marrazki bizidunak ikusteko, Klan, Disney, HBO, denetarik dago, eta hor euskararen presentzia oso txikia da. Beraz, aldaketa hau ere nabarmena izan da. Laburpen gisa, eta ja nik bukatzen dut. 2019an entzun nion Karmele Perezi. Gure hezkuntza sistema elebidunetan, non etxeko hezkuntza eta eskolatze hezkuntza dauden, ezaugarri batzuk bermatu behar dira arrakastatsua izango bada. Laburpen gisa esan dezakegu, gure hasierako eredu horietan ezaugarri horiek bermatzea berez zetorren gauza bat zen. Irakasleen profilagaitik, gurasoen profilagaitik, ikasleen profilagaitik eta bar. Eta aldiz, gaur egun, ezaugarri horiek berez ez datozela. Gure geletara berez datozen ikasle, famili, irakasleak, horiek ez dituztela nolabait bermatzen berez, murgiltze prozesu bat arrakastatsua izateko ez dituzela betetzen baldintza horiek. Eta zer tokatzen zaigu? Baldintza horiek sortu egin behar ditugula edo eraiki behar ditugula guztion artean. Hori da apur bat nire lehenengo zati honen bukaera, ezta? Nahi baldin badugu, oraindik ere gure hizkuntza sistema euskaran arraztutako hizkuntza sistema eleaniztun hori nahi baldin badugu orain arte bezala arrakasta esatea, hori ere esan behar da, arrakastatsua izan da eta izaten ari da gure hizkuntza sistema hau, Europan, munduan, etengabe galdetzen digute nola egiten duzu hau eta nola egiten duzu hau, hori ere esan behar da, baina aldaketa hauengatik gero eta gehiago kostatzen zaigu ezaugarri arrakastatxo horiek bermatzea. Gero eta gehiago kostatzen zaigu dagoen konplexutasunagatik, baina ekin egin behar dugu lan honi. Ekin nola? Orain, Iñakik azalduko digu gutxi gora bera ekin hori nola. Bueno. Iñaki zurea. A ver, lehenengo nun kokatu. Vale.
zer egin da hurrengo galdera? Egungo egoera hontan, egoera komplexu honetan, Josebak deskribatu digun honetan, argitzalak dauden, D eredua generalizatzearekin batera gizarte aldatzen joan dan, eta eskoletan topatzen dugun egoera gero eta komplexuagoa den momentu honetan, zer egin? Lehenengo, nik uste, transmititu nahi dizuetan, lehenengo ideia da, komeni zaigula irudikatzea egungo argitzaloiek hazkunde krisi moduan. Hori da, ikusten ditugun argi ilun horiek eta batez ere ilun horiek aziminak lirateke. Generalizazioaren, universalizazioaren ondorioak. Erronka kuantitatiboa ikasleak euskaldun dual izateko, euskaldun elebidun eleaniztun izateko, erronka kuantitatiboa duela 40 urte handia zana, 25 baino espaitzan euskaraz eskolatzen, momentu hontan lortzen ari gara, ia lortuta daukagu. Eta erronka kualitatiboaren garaia da. Xedea lortzeko hurbilago gaude, baina xedea lortzeko ere hezkuntza erantzuna findu egin behar dugu. Erronka handia dago, ez da erronka, nola nahiko erronka. Baina ez gara zerotik abiatzen. Ez gara zerotik abiatzen, ibilbide luzea egina dugulako, hemen eta munduko beste zenbait tokitan, eta egindako ibilbide horietatik ikasbide handiak atera ditzakegulako erronka berriari aurre egiteko. Egindako dugun ibilbide horretan, gauza ugari egin ditugu, saiakera ugari egin dira ikastetxetan, gauza asko egin dira ondo, eta horietatik aprobetxagarri asko ditugu. Modu, prozedura, estrategia, tresna eraginkor ugari sortu ditugu. Ikastetxeok, irakasleun lanari esker batez ere, erronkari garrantzia eman, gogoz erantzun zaio, jardun gara, saiatu, bilatu, zaindu, ehundaka esperientzia baditugu, askotan berrikuntza pedagogikoaren aldetik, murgiltze prozesuen edo murgiltze programen zabalkundea berrikuntza pedagogikoarekin bat junda, eta arrakasta askotan horren ondorio ere izan da, eta horrek ekarri du irakasleak formazioan, prestatze lanetan, elkarlanean jardutea. Elkarlanean lehen konseilari ordeak Begoña Pedrosak esaten duen bezala ikastetxeen barnean eta ikastetxeen artean ere bai. Egindako ibilbide horretan ere, hezkuntza sailak gauza asko jarri ditu bere aldetik. Duela 40 urtetik bertatik hasita, normalizazio legearen ondorioz, hasi zen ikasmaterialen sorrera bultzatzen, eta IMA programa sortu zen, irakasle formaziorako bideak jartzen, eta hor sortu ziren, bai prestakuntza linguistikoa zen prestakuntza didaktikoa, eta hor sortu ziren irale, presgara, garatu, berritzegunen bitartez garatzen ziren proiektuak, hainbat deialdi, erabileran eragiteko nolega deialdiak sortu ziren, eta ikastetxe guztietan ondo ezagutzen dituzuenak, eta duela 26 urte martxan jarri zen Ulibarri programa nun 400 ikastetxe bagabiltzan, eta ibilbide luze bat egin dugu. Ikastetxetan egitura sendoak suertatu dira, normalkuntza arduradunak, normalkuntza batzordea, ikastetxeen arteko elkarlanerako mintegiak, eskualdeko mintegia sortu dira, jardunaldi hau ere 26. edizioa egiten duguna, eta azken urte hauetan ere, berrikuntzekin batera, lehentasun esparru berriak finkatu dira, baina esparru horietako bat, euskara, eleaniztasuna eta kulturaniztasuna izena dauka, eta horren baitan, euskara kalitatea eta erabilera arloa ere badagon, zeinbat lan hildo badituna. Eta lan hildoiek batzuk martxan jartzen nahi dira, eta beste batzuk abian jarriko dira datozen urtetan. Eta esperimentazio edo proiektu piloto berri batzuk martxan jarri dira. Erabileraren oinarrituta jarri ziren duela urte batzuk jostaketan eta errubi proiektuak horiek pixkat pandemiarekin geldiarazita gelditu zirenak, eta azken bi ikasturte hauetan martxan jarri dira, lehen Begoña Pedrosak aipatu ditun hizkuntza kalitatean ahosko interakzioan eta ahosko komunikazioan ardaztutako elkarriz eta errobi proiektuak gero esperientzietan ere aurkeztuko direnak. Beraz, ikastetxetan eta hezkuntza administrazioen aldetik urratz garrantzitsuak eman dira. Normalean,
urrats horietan kanpoko elkar eragilea ugari izan ditugu. Izan unibertsitateak, Euskal Herriko Unibertsitatearen zenbait sektore, Mondragon Unibertsitateko Buezi, Begoñako Andramari, zera, soziolinguistika klusterra, UEU, Kontseilua ere bidelagun izan ditugu, ikastolen elkartia, EBT, Urtsintxa, Aize, eta Euskal Autonomia Erkidegotik kanpo ere, esperientzia interesgarriak izan dira, Nafarroan bereziki, eta hoiei begira ere, eta hoietatik ere ikas dezakegu, adibidez Euskararen irakaskuntza baliabide zentroak garatu dituen ahozko hizkuntza irakastea, motivazio sustatzeko baliabideak, DBH-ko ikasleen hizkuntza txikimendua, edo Nafarroako Euskara Elkartek abian jarritako Era Nafarroa proiektua erreferentziez betetako webunea eskaintzen diguna. Eta eskolatik kanpo ere, bihar gehiago ikusiko dugu hoietaz, aizialdi orduan, heziketa ez formalaren esparruan, bide luzea eginda, eta horretan ere argi-ilunekin nolabait aurrera pauso sendoak eman dira. Beraz, erronka berriei aurre egiteko, ikasbideak nondik atera baditugu. Ikasbideari egindakoari erreparatu eta ikasbideak atera behar diegu, egoera berriari aurre egiteko. Ez da nik, asmatzen nahi naizen. Eta erronka berriaren aurrean, zer tokatzen zaigu? Nolabait, ematen ere ginen erantzuna fintzea. Fintzea eta hor agertzen diren adizkiak, egokitzea, hobetzea, sendotzea, berritzea, sistematizatzea, askotan aipatu ditugun hitzak, ez da? Kontutan hartu behar dugu, egungo erronka inoiz baino konplejoagoa da. Lehen, Josebak aipatu duen bezala, lehen serieko alde genituen zenbait faktore, momentu honetan ez ditugu serieko. Eta orduan, beharrezkoak ditugunez, aktibatzea ere tokatzen zaigula. Baina erronkak merezi du. Xede bezala duela 42 urte legea jarri zigun ikasle guztiak bi hizkuntza ofizialetan gaitasun altua garatzearena, inoiz baino hurbilago daukagu. Baldintza kuantitatiboak lortuta ditugu, kualitatiboetan asmatzea da gure egoera. Baina eman behar dugun erantzuna konplexua da, eta eragin behar dugu gaitasunean, erabileran eta gogoan, eta modu integratuan eta holistikoan. Eta hortarako kontutan hartu behar dugu, erronkari erantzuteak eskatzen duela, ibilbide horri luze, zabal eta sakona. Eta hizkuntza, Begoña Pedrosak ere esan duen bezala eta Josebak ere aipatu duenean, hizkuntza erronka eskolak dituen erronken erdigunean kokatzea, enbor gisa. Gainerako erronkak adar bezala enborronetatik aterako zirela, azkenean eskolako hizkuntzaren gaitasunaz eta erabileraz ari baikara. Eta horretarako erronka konpleju honi edo ibilbide konpleju hori irudikatzeko gu, ez da gurea, kopiatuta dago ideia, baina nolabait zubi moduan irudikatu nahi dugu. Epe. Ez da git. Bai. Epe, bale. Bale, txun, bai. Zubi moduan irudikatzen dugu. Bueno, zubi bat nun badagoen zubi taula bat, eta zubi taula murgiltze prozesua bera da. Hori da, lan egitea kontuan hartuz ikasle askok eskolatzen direla bere lehenengo hizkuntza ez den batean, eta eskolari dagokiola eskolatze hizkuntza horretan gaitasuna erabiltzea eta ikasleak erabiltzen ohitzea, eta horrek eskatzen duela beti ere lan perspektiba bikoitzarekin lan egitea. Aldi berean, edukiari eta hizkuntzari begiratzea. Txip hori aktibatua izatea. Eta murgiltze prozesu hori sendotzeko, edo sendo garatzeko, lau zutoin fuerte behar dira. Gero esplikatuko ditugunak banan-banan. Didaktika metodologia, zituen garrantzitsuena, seguraski, motivazioa, lankidetza familia eta komunitatearekin, eta erabileraren trataera sistematikoa. Hori da, lortu nahi baldin badegu belaunaldi berriak elebidun, eleaniztun edo euskaldun eleaniztunak izan daitezken, kontutan hartuz abiapuntu ezberdinetatik abiatzen gehala eta errealitate soziolinguistikoak desberdinak bizi dituztela, egin behar duguna da zubi bat
baina ikastetxe bakoitzak irudikatu behar du bere errealidadeari dagokion zubia zein dan, eta zaindu, bai zubi taula, eta baita ere zubiaren lau zutabiak. Neurriko zubia da behar duguna ikastetxetan. Eta galdera izan daiteke, eta zer dela eta jarri momentu honetan murgiltze prozesuari begira berriz ere. Igual ideia ja esan da dago. Kontutan hartu behar dugula, murgiltze eta montentze prozesuak direla gure hezkuntza sistemaren muina. Ez dago eskolarik, nun ez da, igual beste modu batez izango dugu. Ikasgela ia guztietan, badago ikasle bat edo asko, murgiltze bidean daudenak. Eta prozesua fintzeko arrazoiak baditugu, ze ikusi dugu emaitzetan argilun batzuk ageri zaizkigula. Beraz, enborra bezala irudikatu behar dugu eta enborra indartu. Horrek zer eskatzen du barkau. Kontutan hartzea, euskara ardaz askotan errepikatzen den lelo hori, lelotik haratago izatea. Hori ezur mamitu behar dugu gure hizkuntza proiektuetan. Eta hizkuntza proiektuak aberastu, eta trataera didaktikoan aurrera egin, baina baita ere ikastetxea ekosistema lagungarri moduan eratu. Kontutan hartu behar dugu ere, murgiltze prozesua ez dela txikitan gertatzen den zerbait, eta gero behin hizkuntza ikasita ja pasa gaitezke gauzak normal balira bezala lan egitera. Murgiltze prozesua da bizi edo ikaste eskolaldi osoan zehar ematen den prozesu bat. Hasiera batean usten genuen ez, baina denboran zehar ikasi dugu komunikazio gaitasuna bizitza osoan zehar garatzen dela, eta bigarren hizkuntza prozesuak jabetzeko, edo bigarren hizkuntza jabetzeko prozesua prozesu luziak direla, eta denbora luze eskatzen dutela. Eta ateratzen ditugun ondorioiek kurrikulum proiektuetan eta gure ikastetxetako kurrikulum proiektuetan laster berrituko ditugunak eta garatuko ditugun berrikuntza proiektuetan garatu behar ditugula. Honek zer eskatzen du? Eskatzen du ikastetxean beharrezkoa degula nolabait irakasleok marko konpartitzea, ideia konpartitzea, xedea konpartitzea eta trataeraren inguruko ideia konpartitzea. Zubiaren ideia konpartitzea. Eta kontutan hartu behar dugu, horrek askotan hau ere landu inbehardeko faktorea dela. Zenbaitetan, xedeak edo bidearen inguruan lainoak egon daitezke. Gerta daiteke, zenbait lankidek, zenbait lagunek, horren argi ez ikustea geuk ikusten ditugun helburuak. Eta zenbaitetan ere, igual perzibitzen dugula, egon daitezkela hezkuntza komunitateko kide batzuk, helburu eta bide horiekin batez datozenak. Beraz, bide berean, xede bererantz joa izateko askotan argumentatzea tokatuko zaigu. Eta talde lan egitea eta denak norabide berean egitea. Baina argumentatzea tokatuko zaigu eta segurazki askotan argumenta horiek maila profesionalean izango dira eta izango dira argumentau pedagogikoak, arrazoitzea ikasleentzako onuragarria dela, prestakuntza aberatsagoa lortuko dutela, bi hizkuntzetan garaiketasun nahikoa garatuko dutela, hirugarren, laugarren hizkuntza garatzeko ibilbide on bat egingo dutela, oinarri sendoagoak enzarriko dutela, eskola edukietan galerarik ez dela egingo, beraz prestakuntza aberatsa dela, maila etiko eta sozialean desiragarria dela, ekitatea bermatzen bai da, aukera berdintasuna, gizarte kohesioa, eskubide berdintasuna, baina zenbait momentutan ere, igual esan beharko dugu, eta gainera egin behar dugu. Legeak eskatu egiten digu. Legeak eskatu egiten digu, bai 82ko normalizazio legeak, bai indarrean dauden 83ko dekretuak, oraindik indarrean dagoen 83ko eskola publikoaren legea, indarrean dagoen 2015ko kurrikulum dekretuak, baina dekretu honek esaten duena edo dekretu zirriborro berriek edo leger zirriborro berriek idei berdinak mantentzen dute, eta batzuentzako argumentatzeko orduan hemengo normatiba nahiko ez balitz, lonloek ere hala esaten digu. Estatuko lege organikoak esaten digu, bermatu egin behar duela eskolak, gaztelaniaz esaten du,
dominio plenoi ekibalente okertzen espaldima naiz, bi hizkuntza ofizialetan. Eta esaten du, bira eta diapoan beko partian ez da ikusten, moztuta dago, hori lortuko ez baliz, eskolak zuzenketa neurriak, konpensazio neurriak hartu beharko ditula, eta administrazioari dagokiola hori sustatzea eta kontrol neurria jartzea hori betetzen dela ziurtatzeko. Bueno, berez, azter dezagun, pixkat zeintzu diren zubi hoien osagaiak. Eta lehenengo esan dugu zubi taula, eta zubi taula horretan da konturatzea ikasle guztiak elebidun eleaniztun bihurtu behar ditugula, eta gehienak eskolan dutenian euskara erabiltzeko eta euskara ikasteko gune nagusia. Eta horrek eskatzen duela euskara ardatz izatea, eta beti ere kontzientzia horrekin, lanak beti ere, gure lanak txamponaren bi alde daudela, eta bi alde bana ezin, edukiari begirako aldea eta hizkuntzari begirako aldea. Didaktika metodologia alderdi batzuk zandu behar dira, eta hortan beti ere kontutan hartu komunikazio kompetentzia osoa garatu behar degula, ahozkoa, idatzia, akademikoa eta harremanetarakoa, eta hortarako interakzio eta komunikazio oinarri behar dutela. Hizkuntza trataera integrala behar dugula, eta hizkuntza trataera integrala ez dela mugatzen esatera euskara denok garela hizkuntza irakasle, baizik eta kontuan hartu behar dugula, arlo guztietan ikasteko komunikazioa tresna dela, baina arlo guztietan komunikazioa ikasgai behar duela izan. Hizkuntza trataera integratua dela, baina hizkuntza trataera integratua ez dela hizkuntza guztiak berdin tratatzea modu mimetikoan. Baizik eta konpensazio lanak behar direla, eta inklusioari dagokion bezala, hizkuntza trataera diversifikatua eta konpensatzailea ere behar dela eskolan, ahozko komunikazioa behar duela oinarri, baina ez bakarrik oinarri, ahozko komunikazioa ere ikasgai badala, eta sistematikoki landu behar dela, motivazioa elikatu egin behar dela, prozesu luzea da, eta prozesu luze horretan motivazioa etengabe elikatu behar da. Eta motivazioa elikatzeko hainbat iturri, hainbat mota daude, eta besteak beste diapon ikusten dituzuen elementu horiek zandu behar direla. Ikaslek gai ikusi behar dute bere burua, sentitu behar dute ingurukoek ere gai direla eta horiekin euskaraz aritzeko aukera badutela, hizkuntzak jarduera eta integratzeko balioa daukala, ingurukoek balio esten dutela egiten ari den eragina, hizkuntzak bizipen atseginak gauza interesgarriak egiteko balio diela, eta garatu behar dute hizkuntzarekiko ere eta hizkuntzaren gizarte goerarekiko hautemate baikorrak. Erabilera ere, modu sistematikoan landu behar da, eta honek bi hiru elementu ditu, erabilera egoera askotarikoak eta gero eta konplejuak bermatzea toki guztietan, baina ikastetxea erabilerarako ekosistema lagungarri moduan eraikitzea. Hori da, toki bat nun ikaslek perzibituko duten logiko natural dela euskaraz aritzea. Hizkuntza komunitate integratzaile moduan eraiki behar dugu ikastetxea eta ikasleak hizkuntza komunitate horretan integratzera gonbidatuta sentitu behar direla. Eta horretan, irakaslearen funtzioa ezinbestekoa da. Helduen funtzioa eta irakasleona bereziki, izan behar dugu erabileraren eredu eta erabileraren eragile. Eta kontutan hartu behar dugu erabilera ikasgai dela. Txikitan, euskaraz aritzeko ohitura sustatu egin behar dugula, garatu egin behar dugula ikasgeletan, ohitura hori koskortzen doazen neurrian zabaldu eta sendotu egin behar dela, mundura zabaltzen direnean eutsi egin behar diotela kontrako haizea bai datoz, eta momentu batean erabilera ere autokonstiente bihurtu behar dela. Honetarako ezinbestekoa lankidetza familia eta komunitatearekin. Familiekiko lankidetza ezinbestekoa ze generalizatu denean, denek ez dute ulertzen eskolan gauzak ditugun hezkuntza xede eta hizkuntza trataera ez dute ulertzen. Orduan, hoiekin azaldu egin behar zaie
konpartitu behar dira zeintzu diren xedeak, lortu behar du haiek ere bere egin dezaten, eta hortarako ere entzun egin behar ditugu eta jen espektatibak ezagutu. Eta komunitatearekiko lankidetza zer esanik ez, hori askotan hitz egin dugu eta bihar ere honetaz hitz egingo da. Lan hontan irakasleak rol funtsezkoa daukagu. Eta hortan profesionalizazioa. Hau ez da zale garelako. Hau da, profesionala garelako eta ikaslei zor diegun hezkuntza erantzuna dalako. Hezkuntza sistemak eskatzen digu irakasle guztiak euskaldun elebidun izatea eta hezkuntza erantzun hori zor diegu ikaslei. Eta hau ez da hemengo kezka bakarra irakaslearen kontzientzia edo implikazio hori. Nazioarte mailan ere irakasleen hizkuntza kontzientziaz eta hortan Cambridgeko publikazio bat jarri dizuen irakasleen hizkuntza kontzientzia eta azken hamarkada hontan nazioarte mailan ere baita inkluso testu inguru elebakarretan ere honetaz hitz egiten hasi da. Eta hortan formazioa, prestatze lanak, talde lana, lankidetza, idei horiek errepikatzea. Ikastetxea gune nagusia, ikastetxeak hizkuntza proiektua eta hizkuntza proiektuan ardatz, momentu honean gaude, kurrikulum proiektua berre egiteko garaia da eta hizkuntza proiektuak ere berri ikusiko dira. Eta nolabait kurrikulum proiektu berriari dagokionez marko egoki bat jarri ahal izateko eta momentu egokia da ere praktikak berritzeko. Berrikuntza pedagogikoaren aldetik ere hizkuntza pedagogian, baina beti ere, eta hori ere Karmelek esaten duen bezala kontutan hartu behar dugu, geurean dagokigula berrikuntza guztiak hizkuntzaren filtrotik pasatzea. Bai, eta beste gabe esan, eta hortan administrazioak ere baduela zeregina, eta da, oinarri sendoak eta lidergoa hartzea. Eta honekin batera, esan, ontarako badaukagula tresna bat, eta hori zu gaur geztuko, ez Joseba, argazten. Bale, beste gabe, bada hain zuzen tresna bat. Kontratu bat antera beharren gara guztiok. 2 minutu. Tresna bat, ikastetxeek lan honen, prozesu honen inguruan erreflexio egin dezaten, eztabaidatu dezaten, eta ondorio batzuk atera dizaten, eta horri ardazten deitu diogu, eta nolai zubiaren irudia baliatzen da hortarako. Eta reflexio egiten da bai zubi taularen gainean, baina baita ere, eta tresna hor prest dagoela, eta datozen hilabetetan joango gea pixetorren inguruan prozesua martxan jartzen. Eta barkatu luzatu izana. Iñaki da, Joseba. Nik ez dago aginpiderik hemen, ez dezala eman hemen naizerik denborak ezartzen dituena. Nik onbidatu soila besterik ez, eta gainera gozatzen ari naiz entzuten dudan. Ziurrenik beste ikuspuntu batetik, ez da zuen ikuspuntu bera izango zuen barruan zodelako, eta nik kanpoko begira daukadalako, kanpokoagoa, behintzate gai hauetan. Galderen txandare 5 minutuz besterik ez badare zabaldu nahiko genuke, zuen esku galderak egitea. Hortxe, galdera bat behintzat, mikrofona bagenuen behintzat aretoan, eta bestela, ezkara... Mikrofona badauko, bai? Altxa hor? Haupa. Bai, entzuten da, bai. Pari bi gauza. Bat, nik uste dut esplizituki be seinalatu behar dela nik uste dut beharra dagoela. Edatzeko, gizartean edatzeko, lan munduan implikatu behar dela. Hau da, beharra sentitzen denean jendeak erabiliko du. Beharra da motore bat. Bai? Eta bigarrena, metodologiaz eta berbain jozu, nik kritika bat egin nahi dut. Berrikuntza arduradunen aldetik ikusten ari gara, bideo hori jorratzen ari den moduan agian ez da oso eraginkorra. Nik itxaropen batzuk nituen arlo horretan, nik uste dut oso importanta dela adibidez. Iaz komentatu nizun, ikasle batzuk erderazko ingurunetik datozenak ikasi egiten dutenean, bai, D ereduan, ez dakite ikasten.
ez dira gai ideia nagusiak ataratzeko testu bat, DBH-sari naz, hitz egiten. Ez dira gai elkarri azaltzeko. Eta elkarri azaltzea da bergogoraraztea hizkuntza, gero erabiliko duzun hizkuntzan azterketan edo, hori tresna potentea da epe luzeko memorian finkatzeko. Baina tresna horiek ez dituzte. Eta sistematikoki landu beharko genuke ikasteko praktikak ikastetxe guztietan. Eta badago liburu bat zorionez, Hector Ruizek Aprender edolako liburua euskaratu egin du. Eta nik uste du baliabide hori berrikuntza egitasmo horretan bultzatu behar dela. Hau da, iruditzen zait, gauza burokratikotarako bideratuko gaituztela, hau da, ez dakit nola esan, digitikon petolako gauzetarako, baina eske behar duguz beste gauza batzuk. Hau da, benetan ikasleak euskeraz ikasi eta pentsatzen jartzeko metodologiak erderaz, edo ez dakit nola esan, Espainia mailan dauden komunitateak, esperientzia onak, praktika onak hartu eta gure egin behar dugu. Hau da, euskaraz materiala prestatu, eta hori importanteago iruditzen zait gauza burokratikoak eta barkatu, baina ikastetxeko kurrikulum proiektua berregitea baino. Eta nik uste dut eragingarrago izango dela. Beste barik. Ados, baina nik ez dut kontra esana ikusten zuk esan dezun hori eta ikastetxeko kurrikulum proiektua berregiteari begira. Esan edut, kurrikulum proiektuan den baitan zehar gaitasun izan daitezken horiek edo oinarrizko gaitasun edo gako gaitasun diren horien lanketa ere aurre ikusten da eta Bai. Bai, bueno, horretaz ez da. Nik beste gabe komentatu nahi nuen bandatorrela idei horrekin. Ikasleek gelan, komunikazioare dagokionez, ikasle gehienekin momentu honetan, gelako komunikazioareko hizkuntza ere landu egin behar dugu. Ikasleek ikasi behar dute gelan, euskaraz komunikatzen, elkarlanean jarduten. Hori ere ikasgai da. Ikasten ikastea ikasgai den bezala. Osea, ezin deguna espero da ikasleak elkarlanean jartzen ditugulako, pentsatu euskaraz elkarlanean jarduten ikasiko dutela, edo ikaslei esaten diegu erabili ikasketa estrategiak eta berez ditugula. Hori da, horiek guztiak ikasgai esplizitu behar ditugu gure kurrikulumetan nire iritziz. Galdera gehiago liratekela ez. Agian kafeko tartatu horko dugu Iñakirekin da Josebarekin hitz egiteko. Eskertuko digu hemen egon izan aurrengo ponentziari bide mateako izegulako, beraz Iñaki eta Joseba. Eskerrik asko. Vale.